nortzuk gara zen esateko. Mertze Sagastizabal, Durangokoa, ezagutuko duzue, eta Inurri Eskaut taldeko monitorea da. Bai Euskal Herriko Eskautan beste zerekin bateko, baina, printzipioz hemen Inurri Eskaut taldeko monitore bezala dago. Eta, ni, Josu Grandibal, Euskal Herriko Eskauta Bizkaiko presidentea. Entzuten dozu ondo, ezta? Beste altu hau itxingo dut, edo... Josu Grandibal. Zergatik gauzen ben, Gorka Deuna da Euskal Herriko Eskautako eguna edo patroia, eta orduan urtero ospatzen dugu, normalen egiten dugu herrialdezka, baina aurten berezitasuna da Euskal Herri mailan ingo dugula, hiru herrialdetako jendea batuko gara, eta gainera ingo dugu hemen berton Durangon. Zer egingo dugun edo, gu badekogu lelo bat, dana erein ezazu musu truke, deituko da, sembrando abrazos, gazteleraz, eta horren inguruan izango da egingo ditugun ekintzak. 10etan etorriko gara, edo batuko gara guztiok Madalena edo landako plazan edo hortze inguruan, eta, printzipioz, jasan dezakegu, guraldia oso naiz ez denez izango, barduan ingo dugu landako multiusuzen edo landako gunean. Ingo duguna da kale jira bat Durango sotik, pizka bat Durango ikusteko, eta Durango jendea, Euskal Herriko Eskautako jendea ikusteko. Gero, 12etan egongo da ospakizun bat, eukaristia bat, azkenean Euskal Herriko Eskauta mugimendu kristaua delako, eta gero, goizean zehar egingo dugu ekintza batzuk, puzzle kooperatibo bat, jardin edo lorategi kooperatibo bat guztion artea, ekintza ezberdin jende guztiarentzat. Bazkalduko dugu, ordu bietan, eta bazkal ostean, 3etan eukingo dugu mago baten ekitaldia, eta 4etan erromeria. Printzipio 6etan amaituko dugu, azkenean Nafarroko jendea eta Arabako jendea eta urrunetik datoz, eta orduan, heldu behar dieselako etzera. Apurua jakin zazuen Euskal Herriko Eskautak zer dan eta zer egiten dugun. Euskal Herriko Eskauta da federazio bat, voluntarioz sortutako federazioa, edo voluntarioz osatutako federazioa. Federazio horretan 3 herrialdetako eskautalde parte hartzen dute, Bizkaia, Araba eta Nafarroa. Eta, federazio moduan lan egiten dugu, naiz eta gero bakoitza, bere delegazio eduki, ez da, herrialde bakoitzean. Mugimendu mailan aldizkari propio bat badekogu, Goitibera deitzen da. Guretzat oso importantea da, bertan jendea kontatzen da apur bat ziten dugun, eta gure esperientziak, eta aurten ja indazo 28 urte, nahikoa. Eta, Josuk esan dauen moduan, aurten, bereziki, normalean 4 urtean behin egiten dugu Alkarregaz gure jaia, baina aurten da, 3 urte basatu dira bakarrik azkenengoa egin duenetik, ikusten dugulako, jendea benetan disfrutatzen dauela Alkarregaz hau zenien, ez da, orduan, poentzau zan, eta Bizkaia bultzada eman zion, eta, geografikoki eta Durango nahiko ondo kokatuta dauenez, eta bertan eskautalde bat dauenez, eta, Durangokoei eskatu ziguten, odatu ziguten, eta egia zan, errestasun nahikoa auki dugu Durangon antolatzeko. Josuk esan dagoen moduan, hasiera baten, Zuatzola parkean izango zan, Angoian, baina maiatzako lehenengo aste bikain hau dela eta landako gunean egingo dugu. Eta apur bat hori, bezalde, Bizkaiak edo antolatzen dagoen herrialdea beti eskatzen dago herriko taldearen laguntza apur bat, edo besa edo ateak zabaltzeko apur bat, ez? Ezagutuko zuen Inurri, iaz gugaz egon zineten batzu bebai, 25 urte bete genituelako herrian, 25 urte guretzat nahikoa diez, aurten 26garrena, herrizen lan hezitzailea egiten dugu, 8 urtetatik 18 urtetara, eta
bueno, apur bat hori, monitoria bertakoa gara, jende nahiko ezaguna gara, eta, bueno, apur bat hori, eskaut talde guztien hildora egiten dugu lan, eta ez dakiz apur bat.